Vale. Ba, hemen gaude Adaxkal Lehorrak liburu aurkezten gaurko honetan. Bueno, pixka liburu honek planteatzen duena edo planteatu nahi izan duena da, bueno, ba, gaudela sartzen guk ezagutu dugun zibilizazioaren sakoneko eraldaketa fase batean. Hau da, erregai fosilen oinarrian eraiki zen zibilizazio norma eta modernitate kapitalista hau ba, bere agortze zantzuak erakusten ari da, eta horrek bai eragiten du lurrikara bat gure gizarteak eta ekonomiak antolatu ditugun moduetan, ezta. Orduan pixkate ni saiatu naiz krisi ekosozial horri Euskal Herritik begiratzen, Euskal Herrira lurrera ekartzen, eta pixkat gure herrian zabaltzen diren tentsio nagusien inguruan ba, pentsatzen, ezta. Azkenean liburuzkak egiten duena da, ba, helduleku batzuk eman, pixkat begirada ekosozial batetik hauzi guzti hau pentsatzeko, eta pixkat gure buruak ere, gure burueri ba, tresna batzuk eman, etorriko zaizkigun afera politiko ezberdinen aurrean ba, kokatzeko, eta bueno, horregin nahi izan dut ekarpena. Gainera, eztabaida badagoia ekologismoan, eta bueno, badira gai batzuk ba, lehen agian ertzeko ahots batzuk bakarrik erabiltzen zituztenak, baina gaur egun erdigune politikoa hartzen ari den gai bat da, eta uste dut erdiguneratze horretan ba, jatorrizko kritika batzuk, ba, azkunde zaletasunari, produktibismoari, ba, ekologismo klasikoak egin dizkionak galdu direla, ez? Eta uste dut ba, nolabait azkundean oinarritutako gure gizartei kritika hori mantentzeak ba, garrantzia badaukala, ez? Oraindik ere. Eta bueno, besterik gabe, ba, saiatu naiz nolabait irakurketa arina egiten, adibideak ekartzen gure herrira, gure egunerokotasunera, gure bizitzak zeharkatzen dituzten praktika ezberdinetara, ez? Ba, praktika kontsumo sale batzuk eta bar. Eta hori, ba, espero dut zuen gustokoa izatea.